Leitzarra, jaiotzez, izatez, eta, esatzet, buelta baina gehiago mango ditula, leitzatik, abogatua, ogibidez, eta, batxi, zautzen duzuenok, jakin duzuenok komunikatzaile aparta dela. Eta bere izkera goxo hori dela handidik edo, baina badauka zerbait berezia komunikatzeko une hortan. Idazlea bada, hombre, lan desienteak egitatu ditu, eta mundik ateratzen, hori beste egon eta ergo gai izango izateke, baina mundik ateratzen duen denbora, poesia, hiru lan bai, itxinez, narrazio liburu bat egoka, eleberri, bost bai, antzerkei egin dio, eta biografiaren bat. Euskaltzain osoa, nire batzireun eta laroita zazpitik urte batzu da dira. Baina, gaur batxionak ari dugu epixikat, hori dena da, baina politikari ere bada. Garai baten ezkerra bertzeko maikidea, garai baten, beste garai baten zen dugu, zinegotzi parlamentari, eta ere, bilatzen deriurogetan ezortzian herri batasuneko sortzailetako bat, urtetan zehar maikidea zendakoa. Eta, garaietan, borroka batuarekin, naiz instituzioetan parte ezarekin oso kritikoa. Miguel Ángel Blancoren eriotzarekin batera, kritikak eta bere jarrera botintzan. Eta Euskal Herritarroren parte hartzaile izan zen. Eta gero, pixkanaka, barruan zeuden ez dakit korrinteak edo ikuspegi diferentea bera Aralarre, bere taldeak Aralarre korrientea sortu zuen, eta ja behin 2000 batean herri batasunak bide bat hartu zuen, batasuna bidea Aralarre bere hartu zuen. Gerora, Nafarroa behiko sortzailea bai, 2000 eta 2007an proiektu horrek lortu zuen bigarren interpolitik izatean Nafarroa. Lehendabizi eta behin abertzaletasunari buruzko halako azterketa bat. Nire ustez abertzaletasuna da nortasun ezaugarri edo nortasun talde, herri edo talde bateko nortasunari egiten zaion atxikimendua. Abertzaleon artean bagaude eskuinekoak eta ezkerrekoak. Abertzale ez direnen artean bezala. Beraz, abertzaletasuna berez ez da ideologia bat. Abertzaletasunaren barruan bagaude ideologia ezberdinetakoak. Abertzale ez direnetan badauden bezala. Abia puntu hortatik, nahita nahiez, abiatu behar dugu abertzaletasunaren etorkizunaz pentsatzen hasten geranean. Edo abertzaletasunaren etorkizuna nolakoa izanen den, oinarriak prestatzen eta oinarriak antolatzen ari nahi dugunean. Abertzaletasunean, esan bezala, gainera, ezberdintasunak baldin badaude, beren arteko lehia bat edo dialektika bat izan behar dute. Nahita nahiez ez ditugu gauza berdinak defendatzen eta ez dugu gure burua nolabait engainatu behar, gauza berdinak defendatu behar ditugula beti esan nahiez. Eta hori bat dator, edo hori egoki dator, aipatzerakoan azken aldi honetan gure aleginak eta baita ere gure kezkak eta askotan gure sufrimentuak ekartzen dizkigun Nafarroa bai delakoaren inguruan. Nafarroan, abertzaletasuna historikoki, jakina den bezala, hemen Gipuzkoan edo Bizkaian edo Araban bertan baino ahulagoa izan du da, banaz beste. Eta Nafarroa da, besteak beste, Euskal Herriko lurraldetasun horretan, gako nagusia ezartzen duena.
Nafarroako gorabera, Nafarroako gatazka edo kuestioa da errealitatean eta praktikan Euskal Herriko lurraldetasunaren gakoa. Gakoa hori da. Eta gako hori da abertzaletasunak nola edo hala erantzun behar duena. Horregatikan, Nafarroa baik badu behin-behineko kutsu bat eta badu ezberdinen arteko elkar hartze bat. Badauka, zalantzarik gabe, egoera zehatz eta konkreto bati erantzun bat eman beharra. Eta erantzun hori da Nafarroa bai. Estatutua den, naiz eta amejoramendua izena duen lege horren ondorioz, egoera berezi bat. Amejoramenduaren 9. artikuluak esaten du, euskara dela, Nafarroan hizkuntza ofiziala espainola dela. Eta euskara izanen duela ofizialtasuna zonalde euskaldunetan. Hori da, artikulu horrek esaten duena. Nafarroan inoiz izan ez bezala, Iruñean bertan bai, kapitalean bertan herri batasuna izan duzen 2 aldiz bigarren indarra, Euskal Herritarrok izan duzen beste behin, eta orain Nafarroa bai da, bigarren indarra, baina Nafarroa osoan etzen inoiz gertatu indar abertzaleak bigarren indarra izatea. Eta hori lortu zen, orain dela 4 urte, eta badirudi, berriro ere helburu horrek lortzeko modukoa dirudiela, eta agian hobetzeko modukoa baita ere. Horregatikan, egoera zail horretatikan erantzuna ematen diogu ez bakarrik Nafarroako egoerari, baizik baita ere Euskal Herri osoaren lurraldetasun aldarrikapenari, irabazten baldin badiogu UPNeri, irabazi diogun bezala batzuetan Iruñean, eta irabazi diezaiok egun bezala Nafarroa osoan, zalantzarik gabe egoera ezberdina izanen da. Ez bakarrik Nafarroarako, baizik baita ere Euskal Herri osorako, baizik baita ere lurraldetasunerako. Horregatikan, ezker abertzalearen baitan, izan du ditugun, ezker abertzalearen bi sensibilitateen artean, izan du ditugun, eztabaida batzuetan garratz, eta beste batzuetan gogor hoietan, hau izan du da bat, lurraldetasunari eta aldi berean autodeterminazioari dagokiona. Eta guk uste dugu autodeterminazioaren eskubidea gauzatzeko bideetan, eta baita ere lurraldetasuna gauzatzeko edo aldarrikatzeko bide horietan ausartak izan beharra daukagula, ausartak demokraziaren ereduetan, ausartak jendeari, gizarteari, herritarrei azkenean, herritarroi, guri geuri, erabakitzeko eskubidea aitortzeko orduan eta emateko orduan. Eta hori egiten den momentutudan aurrera, lehia hori irabazteko moduan jartzen gara. Eta esan bezala, UPNek dagoeneko ez du defendatzen, bere sorreran izan duzuen ideia bakar ura. Nafarroako etorkizuna, Nafarroak erabaki behar dugu, hori zen, UPNren lelo nagusi eta ia bakarra. Eta horrein, esaten dute, konstituzioa hor dago, Espainiako herria da erabaki behar duena, bihurtu dira konstituzionalista amorratuak. Ezkerretik eman nahi diogu erantzuna, orain, krisiak areagotu dizkigun, krisiaren bitartez gehiago azaldu zaizkigun, arazo guzi hoiei eta hoietako bakoitzari. Krisiak eztanda egin zuenean, nolabait esateko, 2 oinarrirekin. Eta 2 oinarri horiek gainera lotuak zeuden, baina ondoren ikusi da, ez zirela bakarrak. Krisiak eztanda egin zuenean, lehendabiziko kolpea izan duzan finanzieroa, mundu finanzieroan. Hori ez da eten, hori ez da bukatu, horrek jarraitzen du. Eta jarraitzen du gainera modu larri batean. Egitura finanziero osoa, ukitua dago osoa esaten denean, esan nahi da ez direla ere esate baterako orain egun hauetan oso maigainan dagoen arazo bat, kutxak banku bihurtzeagatikan egokituko, ikusten bat duzu, gaur bertan periodikoetan azaltzen den zerrenda, kutxa batzuk, besteak beste Nafarroakoa, Banka Zibika, Nafarroako aurrezki kutxa barruan dagoena, beste 3 kutxekin batera, hori dago egoera ezin mantenigarrian, eta
gainera hor UPNek egin duen kudeak eta salagarria da alde guztietatik. Baina ez dira bakarrik kutxak gaizki daudenak, baita ere bankuak. Beraz, kutxak izateagatik ez da hortatikan soilik etortzen egoera horren kaltea edo txarrik egotea. Baizik baita ere beste sistema guztian daude izugarrizko eta kezkagarriak diren zantzuak. Ingurumenaren kudeaketa gero eta larriagoa bihurtzen ari dena, eta gero eta baita ere arazo hurbilagoak ikusten dizkioguna arlo guztietan. Hemen, badakit, kutsadura dela, eta bat dela, eta besta dela, hor daudela arazoak ez naiz orain gora bera xeetan hasiko, baina zalantzarik gabe ingurumenari dagokionez, kutsatzen duenak ordaindu behar duela esateaz gainera, hori horrela behar du, kutsatzen duenak ordaindu behar du, hori ere ez da aski. Eta ingurumenaren zaintzan eta konponketan sortu behar dira lanpostu hainbeste eta hainbeste. Berriro ere, Alemaniako adibidea jartzeagatik, momentu honetan, Alemanian badaude 1,5 milioi lanpostu ingurumenarekin lotura zuzena daukatenak. Aldiz hemen portzentaia oso txikia da eta beharrak edo premiak berriz izugarri handiak. Naiz eta uste dugun badaudela urratsak eta benetako urratsak eta aurrera pausoak itzulezinak direnak dagoeneko, oso zaila litzatekenak atzera itzultzea, eta naiz eta arriskoa beti hor dagoen aurrera pauso horiek oso aintzat hartzekoak dira, eta hori izan du da gure lehendabiziko kezka. Guk uste dugu, eta horretan baita ere ekarpen bat egin izan dugu, herri honetan nahita nahiez politikaren arrazoiaren gatikan sortutako jokabide guztiak politikaren arrazoien gatik gelditu behar direla. Eta hori da ez bakarrik irizpide bat, ez bakarrik kriterio bat, baizikan baita ere praktikan egunero ikusten dena.